Udalaren kudeaketa irregular honen ondorioak pairatzen dituztenak bereziki dira atzerritartasun legearen ondorioz egoera administratibo irregular batean geratu diren pertsonak, baita lan baimenik gabe geratzen direnak, eta bestalde, naiz eta egoera irregular bat izan, inmobiliaria edo etxe jabeen filtro arrazistak pairatzen dituztenak. Bestalde, lan asalariatu edo ez asalariatuan bizitza uzten dutenak, baino hala ere etxe bizitzarako diru sarrera nahikoak ez dituzten pertsonak ere kanpo geratuko liratezke merkatu ofizialetik, eta guzti hauek bideratuta daude beraz merkatu beltzera edota okupazioaren bideetara. Bestalde, etxe jabeen esku geratzen da euren maizterrak erroldatzea, ez da inongo presiorik jartzen udalaren aldetik. Eta kontraturik ez badauka herritar honek ez diote erroldatzea uzten. Zure egoera, etxe bizitza egoera regularra edo irregularra izan administratiboki ez da baldintza bat zuk erroldatze bat eduki ahal izateko. Beraz, argudiatze hau guztiz legez kanpokoa da, nahiz eta praktikan une oro erabiltzen den. Askotan zuzenean azaltzen da beraien balorazio subjektibo bat dela eta herritar hauek zigortzeko mekanismo bat bezala ulertzen dugu hau. Jakitun direlako errolda gabe beste sarbide askoretako ateak itxita izango dituztela herritar hauek. Errolda ez izate honen ardura herritar hauen gain jartzen da une oro, baina bestalde ez da inongo presio mekanismorik jartzen etxe jabeek eskumenen gain. Orduan, pertsona askok kasu askotan, bi alokairu ordaintzen dituzte. Bata, bizi diren kontratu gabeko etxearena, eta bestea, errolda eskainiko dion kontratudun etxearena. Udala honen jakitun ere bada, eta ez du inongo mediorik jarri hau gelditzeko. Are gehiago, baldintzak jartzen dituen momentuan, kontratu baten baldintza jartzen duen momentuan, eta etxe bizitza egoera baloratzen duen momentuan, erroldak atzera botatzen dituzten momentuan, merkatu beltz hau elikatzen ari dira eta merkatu beltz eta etxe jabe guztien konplize zuzena egiten da momentu horretan. Beraz, udalaren praktika negligente eta sistematikoa salatzen dugu, miseriara, babesgabetasunera eta ikusezintasunera kondenatuz perfil konkretu bat eta gainera askotan haiengan jartzen honen erantzunkizuna. Guzti hau kokatzen dugu batez ere azken urteetan ematen ari den pobreen aurkako gerra batean. Eta ez da gure helburua estatu kapitalistako instituzioak eraldatzea, baina bai salatzea nola udalaren jokabidearen ondorioz errolda bihurtzen den alde batetik merkantzia bat eta bestetik oztopo bat biztanleriaren kapa handi bat oinarrizko zerbitzutera sartu ahal izateko. Beraz, udalari exigitzen diogu gaur egun erabiltzen dituen irizpide horiek bertan behera uztea.